Berrien atalasaren zehar 341 honetan, 350-a atzera utzi genuen duela bi aste eta ja, ba bueno, lasaitasunera bueltatu gara, nire kasuan ere nire ahotsa bueltatu da, hori berri ona da ere, eta beti bezera berriak komentatzeko min daukat Borja Arbosa nire aurrean. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Iñigo. Ze moduz asteak, bi aste hauek. Teknologiaren arloan, ba, zuk esan desun bezala, gauzak pizkat erlaxatu dira edo moteldu dira edo uste du jendea, ba, pizkat oporrak hartu dituela esan dezakegu zen, eta ez dugu bizpa iru lau edo bost berri interesgarri ekarri zen, ba, ez da, ez dago inbeste. Ordun, bai, ez dakit zenbat denbora emango dugun hemen programa honetan hitz egiten berri honi buruz, baina agian bukatzen dugu programa laburren edo historiako programarik laburren egiten dugu gaur, edo ez, ikusiko dugu. Ez dut uste, dena den esan behar dizut, ez nuela gogoratzen, baina berrin ez oso on bat dela eta Instagramen ikusi dudana, dirudienez, pertsona bat hilda Mobile World Congressen muntaketan, eta claro, hori irakurri dut eta nire burmuinan geratu da informazio hori, baina orain pentsatu dut, claro, Mobile World Congressa ate joka egon behar da, bai, pertsonak badaude montaketa hori egiten. Mm-hmm. Berri txarra esan behar da, dela, ba, bueno, pertsona bat hiltzea. Goian, lan egoera horretan. Horretaz aparte, ba, bueno, ekitaldia gertatuko da otsailaren 27-tik martxoaren bira arte. Eta suposatzen dut urrengo programan zerbait izango dugula Mobile World Congressari buruz hitz egiteko. Baina bitartean hemen gaude. Bitartean hemen gaude. Hori da. Egia da gai batzuk dauzkagula, adibidez, begira, berri kuriosoa edo interesgarria kontatuko dizu horrela hasteko. Uh-huh. Daukagulako datu batzuk genero arrakalari buruz, konkretuki web iru startup hoietan, web iru ulertu behar dugu blockchain eta metaversoan kripto txamponak eta horrelakoak jorratzen dituzten enpresetan. Uh-huh. Ikerketa bat egin dute, konkretuki Boston Consulting Group aurkula ditza enpresako diseinu eta garapen teknologikoko unitateak egin du ikerketa bat, deitzen dena Web has a gender diversity problem. Ildo horretan, azterlanean bildu dituzten datuen artean, esaten dute enpresa hoien talde sortzaileek, hau da fundadorek, bakarrik 13% hartzen dutela barnean emakume bat. Talde horien barruan 10% gizonak eta emakumeak hartzen dituzte, eta 13% soilik emakumeak. Mm-hmm. Hau da, urteetan sortu diren enpresa teknologiko punteroen artean, edo gai horiek jorratzen dituzten enpresen artean, bakarrik 13% dute fundatzaile bezala soilik emakumeak, eta beste 10% dira gizonak eta emakumeak. Hau da, 87. Bai. 87 bakarre gizonak dira. Uh-huh. Genero arrakalaren beste alderdi bat finantzaketarekin lotuta dago, non badaketa are nabarmenagoa den. Gizonek bakarrik sortutako taldeek, sortutako startupek, inbertzaileek, zer jartzen du? Bai, nori inbertitzen duen startup hoietan. Bai, ez dut esaldi hau lertzen. Barkai da zu, Bueno, kontua da, gizonezkoak lortzen duen. Gizonezkoen enpresak, emakumezkoen enpresak baino, 4x kapital gehiago biltzea lortzen dutela. Uh-huh. Berria gaizkin. Bai, pixka bat, itzekin pilatu zara, bai, baina horrek esan nahi zu. Bai. Ba, horiek dira, ikerketa honek beste datu batzuk dauzka, baina horiek dira niretzat harrigarrienak izan direnak. Azkenean, diruak
gauza, bueno, esaten da askotan, diruak ez daukala nazionalitatea eta horrelako gauzak, baina badirudi genero bai daukala. Eta alde bat, alde egiten dela, ikusterakoan nork sortu duen enpresa bat, ez? Bai, izan daiteke. A ber, portzentaia ez da nire ustez harritzekoa, hartzen badugu, adibide motak, ni bakarrik hartzen dut de gure sektore teknologikoan ze motatako portzentaiak hartu dezakegun. Adibidez, zenbat portzentai emakume daude ikasten edozein hezkuntza teknologikoetan, goi mailakoak edo erdi mailakoak, unibertsitatekoak, ez unibertsitatekoak, non daude portzentai horiek? Ba, nahiko portzentai basuetan. Ez dakit, 13, 10, 15, 16, gero, ekitaldi teknologikoetan zenbat aldiz kontatu dugu Euskal Encounterrean beti urte bat eta berriro dela berria bezala ematen dutela, uneko 10 edo 12 edo 13 edo 15 pertsona guztietan portzentai hori direla emakumezkoak. Ze interesa sortzen du generoz sakabanatuta gizonezkoi eta emakumezkoi sektore teknologikoa orokorrean, eta gero ja noski sektore teknologikoa lan egiteko, sektore teknologikoa ikasteko, eta sektore teknologikoa noski baita ere enpresak, startupak, kasu honetan badakigu sektore teknologikoetan deitzen diogula startup edo zein enpresa teknologiko hildoan, sortzeko eta finantziatzeko. Eta beitu, bai, harritu nahuela azkenengo berri hori, zeren, bale, agian euneko 13, ba, edo 15, edo portzentai hori, bai, reflejatzen du zein da emakumezkoen portzentai orokorra sektore teknologikoan. Baina lau aldiz kapital gehiago biltzea gizonezkoak emakumezkoak baino, ze arraio itxura emoten du? Emakumezkoak ez dutela hainbeste konbentzitzen, edo emakumezkoak sortzen dituzten enpresak ez direla hain interesgarriak inbertsorengan, edo ez direla aurkezten horrelako, bueno, badakizu, finantzak eta rondak eta horrelako gauza guztiak egiten direla batzutan aurkeztu behar zara lortzeko finantziazioa, edo ez dakiz zen motatako bestelako finantziazioa, edo agian ez duzu hain urrun jun nahi, edo ez duzu behar hainbeste finantzak eta, adibidez, zen motatako startup hor montatzen duzun baita ere zer ikusia dauka. Orduan, pizkat, itxura gehiago eman beharko genioke ikerketa honi jakiteko zergatiak. Hau da, zen motatako enpresak daude, edo zeintzuk dira enpresa horiek, emakumezkoak montatzen dituztenak, eta zergatik ez dute finantzaketa hori lortzen. Hor, generoa bai dela arrazoi bat, ez dute hainbeste konfidantza ematen, edo ez daukate kontaktuak, edo baita ere agian beren enpresak ez dute hainbeste finantzaketa behar, zeren enpresa guztiak ez daukate diru nahiera berdinak. Bai, diru behar berdinak. Diru behar, barkatu. Datu horiek egia esan da txosten honetan ez dira jorratzen, claro, nola zenbat ikertu behar duzu jakiteko enpresa bat nork finantzatu duen eta zeintzuk izan diren bere helburuak. Ez dakigu, egia esan da, ez dakigu. Egia da, bai dakigu, txosten honen eta ikerketa honen emaitzak eta laburpenak, kasu honetan enpresa honen zuzendariak Amarilis Lianpoti esan du txosten honi buruz emakumeen inklusioaren aurrerapen falta kezkagarritzat jotzen duela eta adierazi du zoritxarrekoa dela liderrek eta inbertitzaileek aniztasuna oraindik gai moral gisa ikustea eta ez negozio adimenduneko estrategia gisa. Azpimarratu du ere evidentzia argia dela talde desberdinak direnean, hau da dibertsitatea dagoenean talde batean, emaitza eta etekin hobeak sortzen direla. Hoiek izan da haien ondorioak, beraz, bat egiten dugu egia izan da ondorio hauekin, egia direlako. Dirua ez du lotura pertsona baten
barkatu, genero ez du lotura pertsona baten kreatibitatearekin edo lanarekin edo sortu daitekeen enpresarekin eta enpresa horren etekin ekonomikoekin. Beste gai batzuk komentatu alditugu, gutxi daukagu esan dugu, baina haien artean daukagu Borjasu aukeratzeko Twitter eta bifaktoreko SMS-en autentifikazioa, Canon digitala, duela asko ez dugula honi buruz hitz egiten, eta Errusia eta Ukrainiaren arteko gudaren eraginak zibersegurtasunean. Aukeratu beharko du. Zenbat denbora jadanik daukagu Twitterri buruz ez dugula hitz egiten. Eta zergatik, hori beste galdera interesgarri bat da. Baina, bueno, beitu, venga, ala, emango diogu pizkat publizitate gehiago Elon Musk, publizitate txarra edo ona, hori ja... Ikusi behar da. Zuen iritzia. Betiko sintoniarekin? Bai, ja, sintonia hori klasiko bat da, hasiko gara sintonia horrekin, baina beitu idaia bat izan dut, baina kontatuko dizut. Sintonia eta gero. Sintonia eta gero, bai. Tximinoak esan du. Claro, enredando nere pasaden programan komentatu dugu, Elon sartu zenean tximino edo elefante bat bezala Twitterren guztia txiste eta grazia eta jiji jaja zen kontu hori, baina ja enpresari buruzko aukerak eta ze egiten ari duen Twitterrekin nahiko arraro dirudi eta guztiok pentsatzen dugu ja Twitter ia bueno, denbora gutxi geratzen zaiola eta bar, ez? Bai, hori da. Erabaki nahiko katastrofikoak edo bai, gutxienez jendea edo jendetza orokorra ja imaginatzen du Twitter bere azken momentuetan dago, nolabait Titanic bat bezala, Titanic hor izebergarekin crash hori egin eta gero, ja bere azken orduetan, gogoratzen duzu orkesta hor, ze melodia hor jotzen zuten. Ez dut gogoratzen, badaukat, hemen. Moioz, maidazu. Hemen bentan daukat, Nearer My Goat to Thee. Eskuina dean edo eskalar dean, no? Jartzen da eskua, ez da egit, dudako bihotza. Horrela gaude Twitterrekin. Galdela da, non dekazu zuzu bihotza? Ba, hor jarri behar duzu eskua? Eta? Barrera gaude, ia erdi negar pentsatzen Twitter bukatu zaigula, gure 10 eta piku gehiago urte zeukan erraminta tipo honek diru asko daukana, ba sartu da eta guztiz bukatu du berarekin. Azken asteetan gertatu diren artean, adibidez, Elon, uste pasaden programa ez genuen komentatu? Ez, jadanik bi ez doiru programa eman ditugu, ez kontatzen zer egiten duen Elon, zeren ja, uff. Haien artean, famatuena izan da, sartu zela bilera batean, Twitterreko ingeniero batzuekin, eta esan ziren, a ber, ni ez dakizen bat milioi jarraitzaile badaukat, zergatik nire tuitak 1000 impresio baino gutxiago dauzkaten. Edo horrelako zerbait, horrela zen eskala, zenbakiak ez dira horrela, baina eskala horrela zen. Azalpen oso mamitxoa eman zion ingeniero honek, esan ez, bueno, ikusten uzuia, eroskitatik ona, zure pertsonan interesa bera joan da, hemen daukazu Google Trendseko infografia bat, ikusten dena, nola, Googleen ere, ez daukazu hainbeste influentza orain duela bi jabetekin konparatuta, eta barbola,
Bueno, vale, baina zergatik ez daukazu erantzuna, ez? Venga, kalera. Eta horrela. Eta horrela. Osea, bere tuitak ez badira ikusten, jendeak kaleratzen du. Urrengo biru egunetan, bapatean, tuit gomendatuen artean, agertzen zen kasu batzutan, bakarrik Elon Musketuko tuitak, baita jarraitzen ez dioen jendearen zerrenda. Bai, bueno, eske, bai, ez, kontatu dugu, ja, nire kasu partikularra, erabiltzai esperientzia bezalakoa, orain dela bizpairu aste, Twitter aldatu zuela bere itxura nagusia, oda, zu aplikazioan sartzen zarenean, zu ikusten zenuen, zure timeline originala, zera, zu jarraitzen duzun jendea, ze tuitak jartzen dituzun. Orduan, hori, timeline hori bitan zatitu zen, eta ezkerraldean hasi zen ikusten para ti, oa, zuretzako den, noski, zuk ez dituzun jarraitzen, baina aplikazioak zu nahi gehiago ikusi nahi dituzun tuitak jartzen dizun horrelako timeline bat. Eta ezin diozu esan, kendu hau, ni hau ez dut ikusi nahi? Ordu, edo nik gutxienez ez du lortu. Aplikazioan sartzen dudan bakoitzean eskumaldera egin behar dut beti scroll, bai. Zeren eta beti jartzen du por defecto jartzen du hori para ti, bai, zuretzako daukan hori, eta, aukera eta ni aldatu behar duzu eskuz jarraitzen eta ez daki zenbat jende eta ikusi ditut baita ere artikuloak interneten kexatu da esan ez, eske apurtu du guzti nire esperientzia eta ja bai. Gero ja aparte esan behar dut ez dakit para ti hor ez dut hainbeste hortan sartu, baina nire betiko esperientziarekin errefreskatzen dudanean timeline irauten du pio bat, oda agian ematen dio, ni ematen dio refreskatu, ez du refreskatzen, ezer, agian 8 ordu pasatu aldira ni tweet goiko tweet jarraitzen du izaten berdina eta agian minutu bat eta gero, ja esaten du, venga ba, agertu dira gehiago gora, eta funtzionatzen du, berda esaten bezala, como el culo. Bai. Ipurdia bezala. Neko, bai, eski. Eski ja, nire kasu partikularra, eta ni Twitter ez dut hainbeste erabiltzen, bakarrik bizpa hiru berri ikusten ditut, tweet bat ez dut bota, orain dela urte, bertsioak egiten dut, como mucho, eta ja, planteatzen ari naiz serioki... Ez dakit mastodon edo... Mastodon edo mugitko zara? Konbentzitu pixka bat gehiago eta ja barruen nago. Begira, mastodonen zure jarraitu... Agian egiten duta kontua ointxe bertan en direkto. Begira. Zuzenean... Mastodonen zure jarraituak ikusi nahi badituzu, oso erraz daukazu. Vale? Bezeroa daukat Twitter bai, bezala jartzeko Androiden aplikazioa deitzen dena, Mastodon deitzen da aplikazioa, eta defektuz horri nagusian ikusten da zu jarraitzen dituzun pertsonak, eta timeline hori ikusi nahi baduzu lupatxo honetara joaten zara eta hemen daukazu bilaketaz aparte ere daukazu Mastodoneko Mastodona kontua jarri mastodon.social no izena erabiltzaile izena a ber Borja hau ondo egin nahi posta elektronikoa hau ondo egin nahi baduzu erakutsi behar diguzu zein traseña zein egiten nahi duzun bai ezin dut bai hemen hemen espezifikoki jarri genuen HDMI kable bat honetarako. Baina hau da Macintosh. Hau da, bai, bai, baina HDMI konektorea daukat. Bueno, bai, egin aldezaket justu adaptadore bat daukadarako baina. Adaptadore bat dauka, begira. Hau da, erratia zuzenean, erratitatean. Bai, justu. Adaptadorea dauka, ni konfiguratu behar dut hemen. Boa, a ber zer gertatzen da. Hau da, mini display, ez? Thunderbolt edo... Mini display port edo Thunderbolt bi ez da zein den. Hemendik ez, hemendik, bai. Boa.
beitu ze katxarro egiten katxarrada egiten dugun hemen zuzenean bertan. Claro. A ver, zer agertzen da? Ez momentu zure irudia. O sea, que... Bai, orain bai. Bai, kontuz zer akusten duzun. Ui, bai. nire pribautasuna juten da pikutara. Bai. Momentu hontan. Bai, jarri pantalla hori, pantalla completa. Ba, hor dago. Vale, ba, vale. Hemen daukagu Borjaren pantalla. Vale, hor ikustea. Vale. Más todo un punto social servidorean egingo duzu. Ez, nik aurkitu dudan lehena, nola egiten vale. Dut bestelako... No, a ver, egizu más todo un punto social de la... Manaiz atxera, sartu naiz, uste dut. Bai, hemen daukat, Mastodon... Ez que jarri dut Mastodon Googleen, ez dut egin gehiago. Eta aukeratu duzu lehenengo. Ba, bai, baina, egizu, nire... bai, egizu horretan uste dut Mastodon.social dela ofiziala, ez? Bai, Mastodon.social da kakotxen artean... Baina non egin beharko nuke. Egin horretan, bai. Krean punta... Vale, bai, onartu behar ditut baldintza orokorrak eta momentu honetan jartzen dut izena. Izena aldatu dezakit gero? Nombre para mostrar, bai, dela zure izena bizenak. Vale. Nombre usuario hau ezin da aldatu. Bai, bueno. Egongo da berdean, ez? Bai. Eta hautatu behar duzu zure... Eta orain... Eta jarri eskuz paseitz bat. Ez da ikusten paseitz jartzen. Bai, egia da. Lasai, zure pribautasuna errespetatzen dugula hemen sarean zearen. Bueno, zure emaila ikusten da. Mi ikusten da, baina bueno. Baina bueno, ez dago arazorik. Hala. Erregistratu eta helduko zaizu korreo bat. Oso. Joan korreora, kenduko dizu pantaletik, bai, joan korreora. Pantalla eta onartzeko... Eta baita eren kentzen dut. Ez, lasai, kendu gero ya, baina bueno, hori ikusi duzue, Borja Mastodonen akontua sortzen ari du momentu honetan. Borja korrean hartzen duen bitartean, kontatuko dizuet berria, ze gertatzen ari de. Elon Musken mobietaz aparte, bai, badagoela kontu serio bat izan dela, zibersegurtasun kontu bat behintzen niretzat larria izan daitekena. Twitter erabeki du bifaktoreko autentifikazioa SMS bidez kobratuko duela, hau da Twitter Blue plataformaren arpidunak izango dira soilik bi faktore autentifikatzeko metodo gisa testu mezuak erabili ahal izango dituzten erabiltzaileak. Aldaketa martxoaren 20an izango da, Twitterreko erabiltzaileek beste bi modu izango dituzte Twitterren saioa hasteko kosturik gabe eta bi faktoreko autentifikazio bezala, autentifikazio aplikazio mugikorrat edo segurtasun gakoak, baina SMS-a desagertuko da. Bifaktore autentifikazioa ez badakizue zeri buruz dijoan, baina ja, gutxo gara bera komentatu dut, erabiltzaileek pasahitza idatzi behar dute eta ondoren segurtasun kode bat edo gako bat sartu behar dute beren akontuetara sartzeko, adibidez bankoan sartzen garenean SMS bat bidaltzen digutela edo horrelako zerbait. Twitter nola justifikatu du kontu hau, ba, haiek esan dute historikoki bifaktoreko autentifikazioaren forma popularra izan dela SMS-a, baina zoritxarrez ikusi dutela telefono zenbakian oinarritutako autentifikazio hori asmo txarreko pertsonek erabili eta abusatu dutela. En fin. Ordun horrek esan nahi du, hainbeste SMS-ak bidaliz dirua galtzen duela Twitter? Horrek hori esan nahi du, baina ez dute hori esan. Hau da, ulertzen dugu kostuak jeisteko neurri bat dela, baina haiek esan dute sistema txarto dagoela, eta orduan hainbeste pertsonek abusatu dutenez sistema honetaz, ba ez daela ja segurua, orduan sistema hau aldatu behar dela. Gaur esaten duten bezala, gautik aurrera, ez dute utziko kontuak SMS bidez alta ematen, ez badira zuzenean Twitter Blue sisteman sartzen.
galdera da, hori sinesten dugu, hau da, hori sinesgarria da SMS bi faktoreko autentifikazio moduko sistema bezala erabiltzea dela segurtasun akats bat edo ez. Hau da, badakigu bi faktoreko autentikazioa erabiltzen dituzten bete zerbitzua, adibidez Google edo Microsoft ez dutela erabiltzen oinarriz SMS-a, baizik eta beren aplikazioak authenticator bezala erabili aldituzula eta horrela SMS bidez ez duzu jaso behar, baita ere Telegramen kasuan adibidez SMS-a bidaltzen dizute erregistratzen duzun lehenengo gaiuan, baina ja bigarrenean horrengotan ez duzu behar bidaltzen dizu beste Telegrameko aplikazioetara. Hori da. Ez baduzu eskatzen baduzu, baita ere SMS-a bidali aldizute. SMS-aren autentifikazioa egia da ez dela seguruena, bide seguruagoak dauderako, adibidez aplikazioarena komentatu duzuna. Uh-huh. Bai, seguruagoa da, baina ez da hain eskuragarria. Hau da, niretzat honen mamia. Bai, SMS-ak azkenean mugikoa daukan jasotzeko edo zin mugikorra izan dezakezu, ez da smartphone bat izan behar. Uh-huh. Google Authenticator erabiltzeko adibidez, bai. Google-eko aplikazioa izan behar duzu. Bai, hori da. Ba, eta horretarako Android edo iPhone bat izan behar duzu. Uh-huh. Orduan, honetan usten duzu aldera, ba, adibidez, hori, smartphone batez daukaten pertsona, kasu batzutan, izan aldirela, ba, ja, adin bat daukaten pertsonak, Twitterera bile aldutela, adibidez, bere ordenagailua, baina ez dute smartphone bat. Eta ordenagailuarekin ondo manejatzen dira, baina ez daukate smartphoneik. Uh-huh. Ba, bueno, hauek dira honen enpresa honen erabakiak, aldi berean beste bandoan metako zerbitzuan frogatzen ari dute arpidetza sistema bat, baina kasu honetan erabiltzaileak verifikatzeko sistema bat. Hau da, akontu faltsuak ekiditeko nahi duten pertsonek insignia urdina lortu aldute. Uh-huh. Bere argazki, bere profilan agertuko dena, gobernuaren identifikazioa emanez. Erabiltzaileek ere 18 urte baino gehiago izan behar dituzte hautagai izateko eta $12 ordaintzea web bitartez egiten badute, iOSen egiten badute, 15 izango dira. Kasu honetan Australian eta Zelanda Berrian martxan jarriko duten sistema izango da. Así que horrela daukagu sare sozialak. Se, Mastodoneko kontua ser ja. Bai, ja badaukat, bai, jarri diot bai, verifikazioa egin dut emailaren bidez eta jarri diot avatar bat eta orain ba suposatzen dut imaginatzen dut egin beharko dudana da ze pertsona jarraitzen ditu adibidez. Vale, sarean zehar jarraitzeko, no zer jarri behar du? Erakutsi. A ver, jartzen dut hemen. Zaren zehar, guztut, ez daukagula profila guztiz bukatuta. Nola esetz. Bai. Zaren zeharen gazuan. A ver. Bai, ba, adibidez, zaren zehar jarriko dut pantalla. Eta ja, vale. Hau da nire timeline, noski utzik dago. Jarri pizkat handiago zudaren zen ikusten. Ai, nola egiten dut hau? Komando mas. Bai. Piskal gutxiago. Bueno. Ay, aburrera. Vale, comando menos. A ver. Ya. Vale, horretan. Vale, ba, hau da Twitter bere garaian zen bezela, eskerrean daukazu zure mezua jartzeko lekua eta erdian izango dituzu pertsona hoien bueno, mezuak, eskuinan dagoena da bilaketak egiteko eta kasu honetan daukazu lokal eta federada hori da zerbitzuak aukeratzen duen mezuak zure zerbitzariena eta Mastodon sarearen beste zerbitzariena. Aha. Kasu honetan sarean zearen akontua, bai, ez dago
Mastodon.social, ez dago zerbitzari horretan, vale. Beste zerbitzari batean dago. Orduan, vale. Mastodon.social topatzeko, barkatu. Ah, sarean zearen akontua bilatzeko, jarri behar duzu sarean zear, abildua, mastodon.eus. Sarean zear, abildua, mastodon.eus. Hor goian jartzen ari dugu. Borja, ezen, orduan ja, jarraitzen duzu. Jarraitzen dut. Vale? Ondo. Eta ben, jarraituta, zure hasierara bueltatzen bazara. Hasiera. Ez dago, ezer berririk, zeren zarean zehar ez du... Nola ditzen da, txiokatu ez bada, mezu bat jarri. Tutak jarri. Tutak. Tutak jarri. Bai, mezuak dauzkagu. Neko bai, baina, ez, baina, hau, kao, hau, timeline da, orduan... Maiozu, F5. F5, ez kemen dago ez, opa, bai, F5. Edo, FN, F5, edo, zakit nola egiten duen. Mac, gauza raroak egiten duen. Bueno, berdin da. Bueno. Nola aurkitzen ditu... Beste eredu bat. Adibidez, profilean, adibidez egiten du berdina. Nire akontua badaukat mastodon.socialen, orduan ni jarraitu nahi baduzu, jarri behar duzu hor, inigo zendik, no? Eta ja horrekin... Eta intro. Eta intro. Eta hori, ez daukat argazkia, sartu nire... Bai, baina, bueno, nola, sartu alnai zure denbora marran, mastodon.social. Zurea da mastodon.social eta zarean zearen da mastodon.eus. Bai, claro, zerbitzari ezberdinetan gaude, baina ez daukazu, arazori jarraitzeko bata edo bestea. Oso. Eta orain suposatzen da, momentu batean edo bestean, zure hasierara bueltatzen bazara. Zarean zehar. Bilatzen badut espazio batekin berdin agertuko da? Bai, baina espazioa ondo jarri. Espazioa ez hor ez. Hor, justo punto horretan ez. Justo ez diot puntu, horretan jarri, hor bai. Bai, agertuko zaizu. Sartzen banaiz hemen, ikusiko dugu, bale, existitzen da. Eta Euskadi Digital, eta bestelako bai. Claro, maseak agertzen dira. Orduan, hasierara juten banaiz. Claro, hasieran agertu behar zaizu. Ez dago ezer. Baina, imaginatzen dut, hasieran ikusiko dudala mezu berriak. Hau da, momentu honetan, zarean zeareko akontua zerbait, nola esan duzu, tut... Tutak. Tut bai. Bat jartzen badu, momentu horretan, ni refreskatzen dut eta ikusiko dut gauza bat. Ba, begira, mesu bat jarriko dut, froga bat egiten ari dugula, borjarbosa@mastodon.social egin duen akontu berriarekin eta argitarako tu eta orain agertu behar zaizu nonbait mezu hori jarri dudala errefreskatu horria benetan. Ai. Eman diot ez dakit, ez que zaiatzen daiz ematen F5, baina MacBook Air batekin F5 komando F5 komando F5 eta hori agertu da, voiceover, ez dakit zer den voiceover. Itxi hori, itxi hori. Itxiko dut, nire ordea gaioa ja. Hala, bueno, vale. Jarriko dugu. Ba, bueno, suposetzen da horretan agertuko zaizula. Refresko emango dut, eta hasiera, eta orain egiten du. Orain bai, orain bai. Orain bai, orain bai. Ba, horretan agertzen dira zure... Tut, ai madre. Bueno, guztion jartzen ditugun. Eta ikusi duzu, nola... Zu zerbitzari batean egon arren, beste zerbitzari baten edukea ikusi alduzu arazo barik. Esan behar dizut ere, kasu honetan ez dizudala mastodon.eu zen akontua sortzea gomendatu, zu normalean ez duzulako euskeraz mezua jartzen. Ez dakizu, ez ditut jartzen orokorrean euskeraz edo erdaraz, ez ditut jartzen orokorrean. Baina noz bait, mesuren bat jartzen baduzu, ziurrenik erdaraz izango da, eta konkretukin mastodon.eusen gomendatzen dute
mezu gehienak euskeraz izatea. Hala, baina nik hasieran ikusten dudan inizio hor, ikusten ditut jarraitzen ditudan akontu guztiak. Hau, lokalean edo federadan egon da. Bai. Berdin da. Zuretzat, berdin da. Zu jarraitzen duzu, dituzu Mastodonen dauden akontuak, eta horretan, hasiera horretan agertzen zaizkizu. Bole. Eta listo, ez dago ezer gehiago. Vale, o sea, bueno. Ondo ba. Era normala, kakotxen artean. Ba, ikusi duzu, momentu historikoa Borja, hemen, zuzenean, Mastodoneko akontua sortu du. Eta esan behar dizut ere, Borja, ez dela urteko esta historiako programarik motzena izango, ja, hogeita mapiku minutu baino gehiago dara matagulako, baina horretaz aparte ere, bi berri geratzen zaizkigulako haien artean, Canon digitala edo Errusiako gudari buruz. Jungo gara Canon digitalari buruz hitz egitera. Canon digitalari buruz hitz egitera. Bai. Ba, horri buruz hitz egingo dugu gobernuak, euneko berreun eraino igo nahi duelako Canon digitala, kargu batzuetan. Bakarrik, Espainiako gobernuak Canon digitalaren tarifa berrien dekretua prest dauka, tarifa horiek gailu elektroniko, gailu, hobeto esan da, teknologikoei aplikatuko zaizkie, liburuen, filmen, telesailen, diskoen edo era guztietako eduki digitalen kopia pribatuen biltegiratzea konpensatzeko. Fotokopiadorak ere liburuak fotokopiatu ahal dituztelako. Dekretu honen berrikuntza nagusia gailu gehienetan Canona igotzea izango da. Eta mugikorren kasuan bezala, orain arte ordaintzen ziren prezioekin alderatuta hirukoiztuko egingo dira. Kostu hori 2027tik Ez 2017tik. 2017tik. Ez 2017tik kontsumitzaileak ordaintzen duten prezioari gehitzen zaio. Aurreko Canon digitalean esen prezio horretan sartzen, kasu honetan, bai, 2017tik horrela da. Canon digital honetan sartzen diren gailuen zerrenda 40 izatetik 104 izatera pasatzen dira, hau da, bikoiztu baino pizka gehiago. Smartphoneei dagokionez erabiltzailea aparteko euro eta mar gehiago ordaintzetik 3 euro eta 25 zentimo gehiago ordaintzera igaroko da. Tabletei dagokionez 3,5 eurotik 3,75 pasatuko da, eta erloju adimenduak kasu honetan zerrendan sartu berriak direna 2 euro eta erdiko Canona izango dute unitateko. Dena ez da egotzen, adibidez, kasu batzuetan Canona behera doa, adibide bezala ordenagailuetan 5,45 eurotik 5,22 eurora jaisten da, eta inprimagailuetan 5,25 eurotik 4 eurora. Horrela, ereduak jartzearen. Oso kurioso, imaginatzen dutela dekretu honetan erloju inteligenteak kopia pribatua edo deskarga bat egiteko erabili aldirela. Claro, bueno, kontzeptua ez da deskarga, baizik eta internetera konektatzea, ez da? Internetera konektatzea edo eskubideak dauzkan gauza bat partekatzea, bai. Bueno, bai, hori agian posible bat, entzutea da horrelako zerbait. Bai. Bueno, ba, a ber, presioak oso txikiak dira, orduan normala da, euro batetik, 3 euro eta pasatzerakoan, ba, esan dezakegu presioa hirukoiztu dela. Baina, bueno, bai. 2 euro dira, vale, bueno, bakoitzeko, ba, poquito a poquito... Suazito, bai, hori da, orduan, ba, bueno, zer esan, ba, badakigu gutxienez interneten gehieno zeiritzia daukagun hemen Canon digitalara Canon digitalari buruz eta zenbat bote eta zenbat tumbo eman dituan gobernu honek eta atzerakoa sistema hau implantatzeko eta pizka bat beraiek esaten duten bezala kopia pribatuaren gars konpentsatzeko, baina bueno, zer egingo dugu erabiltzaileek, ba, bueno, gailu hauek erosterakoan edo una vez erosita ya, bai, suposatzen dut ya que pagamos, ba, aprovechatu, claro,
eta ordainduta eta edukiak partekatu, utxienez horretaz ezin izango dute esan piratak garela, partekatzeko lizentzia daukagu. Bueno, ez dakit. Claro, egia esan da, hau diru sarrerak dira konkretuki esgaerako eta beste eskubideak eta entitatentzako. Adibidez, ba, datuak ematearen 2020an izan ziren 67 milioi euro eta sistema hau, azken sistema 2017koa sarri zenetik 211,2 milioi euro. Gutxi direla, claro. Yes, bueno. Baina bueno, bai, horrela horrela da. Beste iritzien artean, ba, fabrikanteek kasu fabrikaten bosera maiak esaten dute eskubideen titularrak jasotzen duten konpensazioa orain momentu honetan jasotzen duten kaltearen bueno, kaltea baino asko handiagoa dela. Bueno, ya, kalteak berai jarri diote presioa, ordun. Claro, eta kalte hori azken finean egia da, gero eta gutxiago dela. Jendeak gero eta gutxiago pirateatzen duelako. Orain bai. Netflixeko mobiekin pizka bat gora streaming zerbitzuak ikusten da, baina konkretuki musikarekin, movida guztiak musikarekin hasi zirelako, musika ia inork ez du pirateatzen orain. Zertarako, Spotify daukazu 10 eurotatik, zergatik? Bai, edo bestelakoa, adibidez Amazon Prime Music orain jarri dute doainik, bai, egia da zerbitzu aleatorio batean, baina bueno, gutxienez lehenengo edo bigarren bestia jartzen dizute zu nahi duzuna eta gero ja aleatorio sakabanatuta, baina bueno, bai, zerbitzu gehiago daude eta sistema gehiago daude jendeak bueno, eta baita ere ja azkenik sistema hauek erabili ez duten pertsonek eske ez zuten ordainduko abesti bat edo diska bat edo nahi desuna, ordun eske beraiek jartzen dute galerak, baina eske egia da, beraiek jartzen dute dirua, ordun bai, beraiek zenbat espero dute galtzea baino gutxiago da, baina konformatzen dira. Claro, horrela da. Eta ja gure ohiko berri normalekin kakotxan artean bukatzeko, Errusiako gudari buruz hitz egin behar dugu aste honetan urte bat, bueno, Ukrainiako gudari buruz aste honetan bete delako urte bat Errusia Ukrainian sartu zenetik, eta bueno, beste arlo batzuen artean zibersegurtasunean ere ikerketa egin dute konkretuki Googleen partetik, esanez 2022an Errusiak 150 handitu duela Ukrainari egindako phishing erasoak 2020arekin alderatuta. Errusiako gobernuak babestutako ziber gaizkileek Ukrainari zuzendutako phishing erasoen kanpainak bi aldi eta erdi gehiago handitu zituzten. Euneko 250, esaten duzu 150, hori gutxi. Euneko 250. Bueno, bi aldi eta erdi gehiago ditu dela, eta 2022an NATOko herrialdeei mota bereko erasoen edapena 300% igo zuten 2020aren datuekin alderatuta. Ukrainak aurre egin behar die Errusiako gobernuak babestutako hainbat zibererasoei, horien aurrean Googleek zibersegurtasunaren arloko laguntza eman dio Ukrainiari. Hala ere, ahalegin horiek egin arren erraldoi teknologikoak Ukrainiaren aurka egindako erasoak identifikatu ditu Errusiako gobernuaren babesarekin, baita desinformazio eta ziberkrimen operazioak ere. Bueno, berri hau ez da bateria harrigarria, esan eta badakigu esaten den bezala gudan dena balio du
eta kasu honetan guda modernoak, sistema modernoak eta teknologia modernoak erabiltzen dute, ez bakarrik bombak eta tankeak eta pistolak erabiliz, baizik eta ordenagailuak eta horrelako ziber erasoak eginez, ba kontuak suplantatzeko, hori dela phishing, edota ba, baita ere enkriptazio ransomwareen sistemak erabiltzen eta zure azpiegitura teknologikoak bertan behera usteko edo botatzeko edo erabilera galera bat sortzeko. Ba, hau guztia komentatuta, programa bukatzeko tonoa pixka aldatuko dugu eta guazen titulolarekin. Titulol. Bueno, ikusten duzu ja denboraldi honetan ni aditu naizela munduan gertatzen diren berrietan, baina beti dago titulolean ni pertsonalki ezagutzen ez dudan berri bat bilatzeko eta komentatzeko aukera, eta gaurkoa zein da, Borja? Ba, gaurkoan nire konpainia maitatuena dauka protagonista bezala, Inigo. Zein da? Xiaomi. Oi, Xiaomi zer? Xiaomi badakizu famatua dela gailu teknologiko paregabeak inventatzea gatik, ez bakarrik smartphone edo ordenagailuak edo tabletak, baizik eta zuen etxean erabili aldizun edo zein tresna teknologikoa eta ez zain teknologikoa bezala. Zurgagailuak, zera zepilloak. Eta zure etxean katu bat badaukazu, Xiaomik Xiaowan aurkeztu du katuentzako ondar kutxa adimeduda. Hau da, horri esker, katuek beren gorotzak usteko erabiltzen duen ondarra zenbat aldiz aldatu behar den murriztu ahal izango da. Rolling Lantern Festival izeneko mekanismoari eta 14 egunera arte kusteko gai den edukiontzi bati esker. Hau da, labadora bat bezala, berri bere egiten duela mezkla. Zein den harrigarriena, hau ez dela berria, ez duela Xiaomik inventatu, eta duela ja hilabete batzuk ikusi nuela, youtuber baten bideo batean erakutsiz ze ingeniosoa zen sistema hau. Labadora bat bezala da, egia da, hau da, ondarea behan geratzen da eta gravitatez kakak joaten dira gailuaren atzekaldera recipiente batean pilatzeko. Orduan, bueno, bai kuriosoa, baina en fin, bueno. Ez dute zer inventatu, hori esan behar dizu. Berria bezala mugitu dugu pixka bat kaka alde batera eta berria bukatu dugu berriaren atala. Bai, ba, Borjak esan duen bezala, oraino berrien atala, eskerrik asko gurekin bat egiteagatik, Borja, eta hurrengora arte. Eskerrik asko, Inigo, eta Mastodonen ikusiko gara.